Bazen behin elefante talde bat. Baziren elefante gazteak, elefante zaharrak, elefante handiak eta txikiak, gizenak eta argalak. Desberdinak izan arren oso zoriontsu ziren, kolore berekoak ia denak. Denak Elmer izan ezik. Elmer ez zen elefante kolorekoa, ortzadarra bezain koloretsua zen. Elmer horia zen, eta laranja, eta gorria, eta arrosa, eta morea, eta urdina, eta berdea, eta beltza, eta zuria. Elmer oso alaia zen, berari esker elefante artean ez zen inoiz barre algararik falta izaten. Elmer izate zen beti jolas eta txantxa guztien ardatz. Elefante bat barrez ari bazen, Elmer ez zen oso urruti egongo. Baina Elmer aspertzen hasita zegoen, hainbeste adar jotze eta burlaz. Nazkatuta zegoen desberdina izateaz. Elefante koloretsu bat, non ikusi da halakorik? Pentsatzen zuen bere baitan. Normala da denei barre gura ematea. Goiz batez, beste elefanteak esnatzear zirela, Elmerrek hanka puntetan alde egin zuen. Oihanean barrena zihoala Elmerrek beste animalia batzuk topatu zituen. Egun on, Elmer, esan zioten. Egun osoan bila ibili ondoren, Elmerrek aurkitu zuen azkenean behar zuena, mahats-hondo eder bat, elefante koloreko mahatsez betea. Bere tranpa indartsua zenborrari eutsi eta gogor astindu zuen zuhaixka, harik eta mahats mulko guztiak lurrera erori ziren arte. Elmer, orduan, mahats mulkoen gainean etzan eta itzuli-ipurdika ibili zen lurrean, hara eta hona, hona eta hara. Mahats mulkoak hartu eta bere gorputzaren kontra igurtzi zituen. Mahats zukuak goitik behera estali zuen arte. Bukatu zuenerako azalean ez zitzaion kolore arrastorik geratzen. Ez horirik, ez laranjarik, ez gorririk, ez arrosarik, ez morerik, ez urdinik, ez berderik, ez beltzik, ez zuririk. Elmerrek beste edozein elefanteren itxura zeukan. Itzuleran, oihana zeharkatzen ari zela, Elmerrek beste animali batzuekin topo egin zuen. Egun on, elefante, esan zioten. Elmer bere taldeko elefanteengana itzuli zenean, inor ez zen haren etorreraz ohartu. Beste elefanteen artean zegoela, Elmer deseroso sentitu zen. Zergatik ote? Ingurura begiratu eta betiko gauzak ikusi zituen. Betiko oihana, betiko zeru urdina, betiko euri hodeia, betiko elefanteak. Elefante guztiak geldi-geldi zeuden, isil-isilik. Elmerrek ez zituen inoiz hain serio ikusi, eta seriotasun hark barregura eman zion. Azkenean, gehiago eutsi ezinik, tranpa altxatu eta izugarrizko garrasia bota zuen bere indar guztiekin. Izuaren izuz, elefanteak hankaz gora erori ziren. Elmer barrez lehertu beharrean zegoen. Beste elefanteak ere hasierako ikara pasatu ondoren barrez hasi ziren. Lastima Elmer hemen ez egotea, esan zuten irri eta elgar artean. Barre ederra egingo lituzke. Une hartantxe, sekulako zaparrada lehertu zen. Euri tantak Elmerren gainera erori ahala, azaleko koloreak agertuz joan zitzaizkion pixkanaka-pixkanaka. Azkenerako, euriak goitik behera garbitu zuen. Elmer, esan zuen elefante zahar batek, txantxa polit asko egin dizkiguzu, baina inoiz ez hau bezain barregarririk. Zer egingo genuke zu gabe? Urtero ospatu behar genuke egun hau, esan zuen beste elefante batek. Elmerren txantxaren eguna. Elefante guztiok margo koloretsuez apainduko dugu azala, esan zuen hirugarren batek. Eta Elmer elefante kolorez margotuko da. Esan eta egin, urtean behin elefanteak margo koloretsuez apaintzen dira. Horiz, edo laranjaz, edo gorriz, edo arrosaz, edo morez, edo urdinez, edo berdez, edo beltzez, edo zuriz, eta kalejira egiten dute. Egun horretan, elefante koloreko elefante bat ikusten baduzu, zaude ziur Elmer dela.